Eta hau babesten du. Nik Zubietako elkartean izenen erabakitze eskubidea oso garrantzitsua denez gure iritzia emateko, bai nazio daukenez eta baita kirole daukenez. Ni Zubietako txirrindoleri taldeko ordezkari bezala galdeketa hau babesten dut. Erraustegiaren aurkako taldeak ere galdeketa hau babesten dut eta gaina nahiko luke esparru guztara zabaltzea galdeketa. Generazio berriai etorkizun hobia usteko, nik Zubieta bezala babesten dut herri galdeketa. Gaso elkarteak ere bat egiten du Zubietan maiatzaren 7an burutuko den herri galdeketarekin. Gurasook ere hitza hartu eta erabaki nahi dugu.